Ze ona txokolatia. Ai, baina gero, gerri buelta darra urtengo jat eta playan ezingo luziru nire tabletia. Ta, mendekot kiwixape bai, vitamina K, E, A, B, dana eukiko da baina. Josos, hobeto txokolatia baino, eh? Venga, bat eta bat, eta listo. Ongi etorri danoi, Galdegaztera! Badoi aurrera, Galdegazte eta gaurko saioan, Kurtzebarri ikastetxekoak etorri diegurera, DBH3ko ikasleak die, eta hemen ditugu, Lartauna Iaztui, Irati Betegi, Beina Zubizarreta, eta kontrolgan berriz, Oinatz Urkia, Uxue Fernandez eta Maialen de Miguel. Eta gurekin gonbidatu moruan, esan gau, zein datorren gaur gonbidatu? Ez, itxain apur bat bixua preparadola horretarako. Prest bixua? Atxabaltara, kirolaritza eta nutrizionista. Gumoduen kurtzarek ikasle izan zen. Arientzako parajeak ondo zadotzen ditu. Arrera danak irabazi ditu urkuluko ura eraten dagoelako. Denbora gixo pasten da mendixen etxien baino. Eta gaurko gonbidatua Garazia Baselo da. Apa, Garazi! Api, kaixo. Zer moduz? Ondo, ondo. Nano kurduri hemen, ezta? Bai. Hasieran esan dago hor, zeure deskripsio bideoen urkuluko ura eraten dozulako irabazten dozula karrerak. Hola da? Ez dakite horregaitxi da nedo, baina bai urkuluko gure eraten dut behintzat, asike. Gertu bizizara gainera, ez da, ari entzakoa, entrenetako handipe bai, leku paraje edarrak, ez da. Bai, egiz esan dagoz ondo, etxon duen daukot mendixa, eta bizta politxak, eta ondo. Mendiko herrikalaritza zara, nutrizionistia be bai, eta zure gainekuak, bueno, apurtxo bat labur biltzeko, bai, torra gerianok egin dauen bideotxua ikusiko. Arientzauzoan bizi den 27 urteko kirolari eta nutrizionista Aretxabaletarra dugu gaur bideo podcastean gonbidatu. Garazi Abasolo, mendian ibiltzea duen gustuko eta bereziki mendilasterketekin gozatzen du asko. Bururako sendagai honena du korrikalariak ala mendilasterketetan aritzea. Udaurretik 10 bat mendilasterketa eingo ditu gutxi gorabera eta Arrasate udalatz izan da parte hartu duen azkenetako bat. Bigarren heldu zen helmugara. Mejon deizula Garazi. Baina di, korrikalari moduan ez badu parekorik, aktore lanetan ere talentu handikoa da Abasolo. Izan ere, iazko ikaskin trail mendilasterketako parte hartzaile izateaz gain, promozio bideoko aurpegia ere izan zen gure gaurko konbidatua. Kirola bai, baina elikadura osasuntxua ere bai, psikologia edo nutrizioa ikasi izan zuen zalantzan eta nutrizioaren aldeko apustua egin zuen. Bai, muruan izango duzu eia Garazik parandarik egiten ote duen, ez da? Ba, berak kontatuko digu, baina paranda gutxi egiten dituela jakin dugu eta zapatuetan bizkor joaten nomen da orokorrean etxera. Gaurkoan desnibelik ez, eta karreran egin beharrik ez, bueno, alboan duzun aurkezle celebre hori jarriko nuke gora eta berakorrika. Forma galduta du eta aspaldian. Baina gu gurera, Kurtzebarri BH3ko kastari gazteak prest, Garazi zu ere prest, eta Imanol zu prest, balagunok iritsi da gure lasterketari hasiera emateko ordua, zabeleko tximeletak bor-bor daudela, lasai hartu eta gozatu, garaipena zuena da eta Garazi Abasolo, ongi etorri Galdegaztera. Garazi, edarra bideua, eh? Bai, politxa, graziosua eta politxa. Ez dakitxe, azertu dagoen danetan aitorrek batzutan gezur mordo bat esatetxu hor, eta aharra joteko itxendo bideo hau, eta ez dakitu inguene hola izendan, ondun jauen, ero ez? Ba, nik uste bastante azertu eta bai ondo. Azertu dau? Bai. Kurtzebarri ikastetxien ikastetxeko esara, zeu eipe bai? Bueno, ikasle hona sari, eh? Bai. Eta beraz, ondo preparauta karri duzu garko galdetek isaz, da? Bai, ondo preparauta. Bai, ez hori ez, ja preparauta daku gidoi dana. Dale, emune burra. Bueno, Garazi, ba, hakigu zuizen zinela, bueno, zarela ontxe nutrizionistia eta hola, eta ba, nondik etorri jatzu gogo hori ikasteko? Ba, oso galdera ona. Ba, ez dakit, aber, niri jatia gustatze jat, eta nik ustot, ba, sortu jatela interes puntu bat, ba, jakitxeko, oza, ze janbidan, ba, ondo egoteko, edo ez, edo... Gero bai egisa, gustatzen jatela jendiak intratua eta eukitzia. Orduen bai izen bizan, zehose, ba, gero lanien be jendiak inegongo nintzena. Eta hori, nik uste da purtsat, osasunera begira edo zaintzeko arlortara begira aukeratu nahola. Baina, unoko, ez da ujaten, oza, ez naukon erabakitxea horri, bost urteren hauti zer ikasi. Eta zu, Bartzelonan ikasi zegoen, eta zelan moldatu zinen, unibertsitatean eta katalanez hitz egiten?
Ba, ondo. Bueno, karreria inaun Gasteizen, hiru urte initxun, gero azkena inaun Bartzelonan, eta masterra be bai. Eta akortenaz, lehengo egunien klasien, ba, bueno, danez, katalana asanez, ba, bueno, igual hitz batzuk eta esnitxun ulertzen, baina, bueno, ulertzeko moduko bada, gero, ba, nik hitz egin katalanez esna honitxen, onja apur bat ikasitxea dauko, baina ondo molda honitzen. Ba, bueno, zuk indosun karrera danetatik zein da zure favoritua? Favoritua? Bueno, a ber, esango nauke bat ikaskin atxabaltako dalako, baina aurreko urtien inauen bat, eta benetan arritxu nindun urduñako bat, karrera bat, eta ez nahun espero politxe izango zenik, eta guzta baten pilo bat paragia ez nahun ez hautzen, eta hori adidez politxe izen zen, bai. Arazi zuke, nutrizio guaz, badakitzu, beraz, karrera baten aurretik zer jan leken, zer jan ezin jan, eta, bueno, hori ondo pentsatokiko zu gainera, ez da, gero, kumplirutia igual izango da zaiena. Bai, egiz izan da, bueno, karreran aurretik, oza, motibauta baina karrerarako, justo aurreko gunien eta betetzen dut, eh? Nik nire kasuen, normalina faltzen dut pasta puriakin nahaztuta, eta arrautza gozisa. Eta hori dago ja... Hori bai ero, bai. Zotaka bai horrei, bai, hori bai. Ondo, ondo. Eta bestelakoen, ez dakite korrikalari moduen, bueno, dieta estrikto bat erunbidan, ez dan erunbier... A ber... Pekatitxuak inleizke zen, eh? Bai, pekatitxuak inleik, ez azkenin danetatik janbida mundu osoak moduan, zaintzen saiatu bida, baina, bueno, gero realidadia da, nire bene gurasoekin bizinaz bai, eta jaten dut etxeko jana, danetik, eta bai, zaindu bida, baina, bueno, pekatitxuak inbidi eta disfrutau bida, bai. Hortuko jana, hori honena. Bai, hori bai. 0 kilometrokoa, bertako barazkixak, tomatia? Bai, oza, eta batez behu behar... Atxabaltako tomatia? Atxabaltako tomatia, bai. Bai. Bueno, mori aztu dukitzen, txien, baina ez... Ez dakit ni tomatia guztetak atzunero ez, baina egon gara zure txeko batekin, eta esan duzku tomatiakin ez dakit behar lasiño oso nasa kutzen zukumetan. Hau pagarazi zelantzoi elkarrizketia, forman da ditzportetan. Aldera txoa dauko zuretako. Akortetase txikitzotan, ejatzula guztetan, enzaladako tomatia? Zure ustez ikasketak inzotzen aldaketia, o adinak? Ale, besarkada bat, agur! Aik ilusen. Beñata naia, beñata naia hortxe. Beñata naia. Tomatia, bindala iru urtera arte doi jaten guztetan niri, ozera, danetik baina tomatia ez. Eta orde nizatezan, agustuen eta hortuen bakarrik tomatia egotezan, eta esan nizako horrible egunero berdina jan eta nik esan jaten. Eta ez dakit ikasketekin sabien edo ez, hasi nintzen nahazten beste osagaixekin eta sartzen ensaladan, eta oin jagustuta jat. Asi que eskerrak, igual ikaskete behar agin jauki sabien, eh? Zue, jaten duzue, berduria, tomatia eta... Ba, tomatia... Tomatia ez? Baina, atxabaltakoa sari, eh? Atxabaltako tomatia, eta ez duzue jaten tomatia? Letxugia eta hola, baina, tomatia... Kostetan da, kostetan da. Eta berdurak eta frutak eta holan? Ba, danetik. Danetik. Bai, danetik. Importantia jatia danetik, ez da? Oso, bai, bai. Nutrizionista batek esatetzu, eh? Bai, bai. Eta tranquil, gero igual guztauko jatzuela. Baina, bueno, famisari probetan nahaztuta besta goza batzukin. Bueno, eta honekin jarraitzuta, zuretako zein izango zen karrera baten hostien, nola, derrigores jambiozun zehose. Injarrak hartzeko zehose? Bai, o pekatzeko zehose. Pekatzeko? Baina, hau txezu karrera hona eta, ba, zendezu, ba. Hau xe jango. Irabaziot. Ba, ez dago delan jan konkretu bat, egisa da, guztatzen gatela karreren hostien, ba, igual nire ekipokoekin edo lagunekin edo baskariren bat itxia. Orduen, ba, hor, ba, tokatzen dena, egoten, ba, paella, o hamburguesia, o... Eta gero batzen den, bukaerako abitoia mentuen, a ber, beti lehenko hartzen dut frutia, ura, baina gero guztetak jate goten diez, holan, txokolate hau, ba, ez dakit, napolitanak eta, ba, holako gauzak be, guztetak jakarreren hostien. Baina, aurretik jan konkretu bat daukote moduen, hostien ez daukote, ba, hau itxen dut beti, ez daukot. Beti zaten dago, ez? Osasungarri janbidala, daneti janbidala, badagoelako, trukoren bat? Trukoren bat hortarako? Ba, probeti, ez genik uste dut osasuntzu gatia goxu badala, oso baria badala, orduen, ba, probetia goza, ezberdinak, bai. Baina gero preparetan jakin bida? Bai, hori begisa, erotago denboratxua zukaldiak, bai. Nutrizinua ikesi bidea, baina gero zukaldaritza bea purtsu bat, bai, ez da? Bai, hombre, praktikan jarri bidea, zete hori xeak imakarrik ez tozu itxen, ez ez? Zuek, bitxe zari zukaldien? Ba, laguntzen, ama. Laguntzen? Bixime, bai. Amandrian albondigak eta olakoa da zenien, horri bai honak, eh? Bai. Bai. Bai, eta zuk, azte burutan ez dagutu nien karreraik eta ze itxen duzu? Oze, zein da zure aixi aldia ez da burutan? Ni, ba, batenaz mendirako rika.
pelikularen bat ikustet ba eskalostien, eta atzaldien ba lagunekin edo gelditzen az. Baina espauko karreraik ba alatabe mendira faten saiatzen az. Bai, denbora libre gehiago ikutzen duten ez. Eta, bueno, mendira astarketekin gabitzela be bai, baiaran asko itxendie, arzatu dala, gabestakarran eskoitzan, probat diferenti dana, ikaskin traila txabaltakoa, ez dakit kutsunen badaukotzun? Kutsununetariko esango nagoen ikaskin, baina ezke ikaskin egin pasatzen da, justu arientzako gaixak di, orduen familixo zu egoten da, pasetagat etxe ondo ondotik, orduen ba horregaitxik gustatzen jat. Egitxe da, arrasate udala txabide zaurten indotenien oso ondo, zezagoen kristonamentia, jende pilo bat animetan, politxa, antzola be politxa, aloina be oso politxa da. Bai, ingurukoak egitxe esan da karrera honak dako gonduen, bai, bai. Arientzako gaixak esan duzu, kompatibilia die, parrandia eta kirola eta nutrizioa eta dana. Bai, bai, oso kompatibiliak. Hor, akordana zaurten, ostiralien itxen da auzoa faixa, eta nik erun hau nire, urrekaro, zapatuen zankarreria, eta nik erun hau nire taperrien pasta eta puria, eta da gero itxera panetzen, eta jazta. Eta kompatibilia, diez. Oso, esan duzu lagunekin be geratzea dela, zoze hartzeko, bazkaltzeko, dana dalakoa, ba, zure kuadreako batek be, bielduzko bideotxo bat, bueno, ba, saludetako zebri. Kaixo, Garazi, zen moduz, bueno, espero programan ondo tratatzen egotia, ze aurkezlea pixkat ezagutzen dut, baina, bueno, gaiztuak behizen informazioan atarateko, ze Garazi gauza asko dago kontetako. Eta, bueno, ba, ze esango zut oso oso arro nahuela zutaz, zeinek esango zauen oindala urtetxo batzuk horregongo zinela, baina, bueno, guztiz merezitzain, dozun lan danagatik. Eta jakin ezarela nire nutrizinoko galderena librauko, ze beti nabi Garazi aholkuak eskatzen, baina bueno, zein bera baino beto galdera horrei erantzuteko. Eta, bueno, ba, esan dakua, oso oso harro nahuela zutaz, seguru nahu oso urrin helduko zarela, bueno, ja oso urrin heldu zara, baina bueno, urrin hau, seguro. Eta, ba, bueno, jarraitzu beti irribarri horrekin munduan alaitzen dozula, besarka da hondi hondi bat, eta asko-asko disfruta programa. Ai, Nahiari. Nahiara, zure kuadriako eta nien leku zina. Bai, bai. Bai, Nahiara, gainera ointxe Madrilen bizi da, eta asko-asko ez, egoten pertsonan berekin, baina bueno, egoten azenien berekin superrondo. Así que eskerrik asko bideua gaitxik. Aipatu da, kuadrian, ez dakit, bueno, beti nutrizinuan gaineko galderak eta gantzuten duzu, etortakatzu kuadriakoak hor, kontzultatik kanpo galdeketan? Batzuk bai, eta justo Nahiara ibiltzen da hor gimnazioen eta dauz hartuta, eta beti galdetzen duzte, ba, zein bihot masa muskularra hartzeko, eta justo bera galdetzen duz gauzak. Baina bestiak batzutan bai. Ondo, ondo, eta hemen zein dago gurekin. Julen, Julen datorren nien, arriskua. Kaixo geno, izen muzalete. Ondo. Hemen sekzio bakizue jokutxo batekin datorrela. Eta, bueno, lehenengo gauza Garazi barkamen eskatuko dizut, ze normalki etortzaren gonbidatu bat, saiatzen ez da jokuak eukitza zer ikusi bat profesioakin. Gaur da, Macedonia. Gaur tuti fruti. Hala, hori hona da, gainera, ez da. Gaur ez dokaz zer ikusi jokuak, orduan pixkat esplikatengo dizue, bale? Hemen talde bat izango gara denak. Orduan, nik gai bat jarrikoet, adibidez, automarkak. Orduan, hasikoa Garazi. Guain, gero, beste bat hasikoa, baina guain Garazi hasikoa. Orduan, batzak eta esango zu, ba, Mercedes. Gero, Lartagun hasikoa. Ba, Audi. Eta bainatek ez dakizki kotxe marka gehiago, galdingoa partida. Orduan, galtzeunak hemen, maiu hau usuek botatzen denetik, ja, ba, pixkat galdin du importantzia. Orduan, bainatek faiatzea hau edo zeinek, hartuko du maiua eta burun joko jo, bale? Suabe. Vale. Zuke da nik. Eo zein. Ah, vale. Animatzeana. Vale. Orduan hasiko naiz lehenengoakin, da Garazi hasikoa eta gero eskubialdeaka. A ber, baten bat ite egun. Buelta bat izan ezkero, perfecto, bestela, hemen gaude. Ez da bukatzen hau. Vale. Vale. Venga. Lehenengoa. Baloi batekin jolasten diren kirolak. Eskubaloia. Fuola. Saskibaloia. Voleibola. Uste, baina konbentzuta. Ya está, nahiko. Ya, ni joko ez dut ere goa. Bixi izan behar da, eh? Vale, azkarri zen bila. Oso ondo, oso ondo, azte izan behar. Justo beholei bola nako buruan. Bai, urrengo ekin, bale? Tita. Txelan. Hola, eskubiak ez, zuazte zea. Oñolan, aderantziz, bale, ba. Disney pelikulak. Rey León. Edurne zuri. Sirenita. Oi, Lord Down. Venga, gara, si muy oso. Biurbanik, biurbanik. Ahí está bien, está. Bai, eso no timao. Este da. Horria. Es valio. Bueno, ondo. Vale, la hartagon zu fetu zurun zu este sea. Esate te. Ez bada uiten bat, ez goaz etxea. Orrun, goazen saiatzea. Vale, venga, va. Pimpa, nazkarringo borduen, ¿es? Momentu
ezagunak. Mona Lisa. Ya, ¿cómo que me siento? Hemos vi. Monumento bada, ¿eh? Con torre izelada, o... La cuadrua bada, ¿eh? Es, baina, monumentu bat, lartzen gomera, venga. Jaiazan. Diu zaten behinkatuko gala gau arte, eh? Osa, que igual erreztu ingot. Venga, aurre xa. Mugikor markak? iPhone. Samsung. Android. Android hoi... Venga, ba, beste ba. Hoi sistema izatea, eh, zei Manol. Venga, ba. Ega, mati jo. Hau errezea zan, hau ingeiken. Hau nik esan asko nintun, eh? Leona izela pentsatzen. Ah, eskizu bak itzu, hombre. Ez, baino, beste batzuk ez dugu pentsatu. Venga, iratiztu zea, eh? Planetak. Marte. Lurra. Artizarra. Saturno. Urano. Pluton. Vale. Ondo. Mejor eta gabitz, eh? Hoy enseñe mon bitzau. Vale. Bestelako nun segi, baina usted ya complicado dimos ala. Venga, vamos a enseñatzea beste aita holakoa. Zein astea? Venga, baina zu hasezea. Vale. Entsalada bateko osagaiak. Tomatia. Lechuga. Kipulia. Txaka. Azen arixoa. Atuna. No. Zintxuna. Sí. Gaztaia. Remolatxia. Arrautza. Piperra. Agartaun. Llevamos ya, espabinatu. Bi vueltas allá, ya, eh. Bi vueltas, joder. Bai, baina ondo iga, eh. Bai, ondo. Que premisua ondo da, ez? Ba, bueno, a veces hemos corrado. Zaski bat, arientzak hortuko produktu ekin. Errealizazio gelan dago zu ditxo iten. Venga, hemen ikustet, hemen... Aleta da faiatu, eh. Deba hoienako herriak. Arta unzo estetzea. Aretxaleta. Elgeta. Gara maixo. Eskoitza. Elgeta. Antzuela. Elgeta esan dago, elgeta esan dago. Bala. Zeintu dira, bazpare? Txabalta, eskoitza, Arrasate, Oñati, Bergara... Aramaixo ustut ez dara sartzen. Elgeta. Aramaixo zenek esan do? Zer, sortzi. Gatza... Ba, hori, sortzi. Gatzaga, Eskoitza, Atxabalta, Arrasate, Bergara, Oñati, Antzuela, Elgeta... Taramaixo. Joi, bia banitula eta... Bueno, vale. Baina, haber, bateo mataztu jaten, baina ez dut uste. Venga, beste guelta da segatze egiten. Beste guelta bat, espalez dola egiten. Animali azkarrak. Gepardua. Leoia. Ostruka. Tigria. Hiena. Kangurua. Kangurua. Kanguruak salto itxen dau. Bueno, joder, hiena edo kangurua. Bestakit. Lehen esan dut, rei león, gero leoia antzun dut, ba hiena, ba hori torre zat. Trampaketan gabitza. Bizkor. Bizkorra da. Venga. Hemen igual ja... Gaia... Jutea pixkako gortzen, eh? Bueno. Nien ez hasiko. Hasiko alartaun. Izen itxusiak. Ez dira itxusiak, Bueno... Ez da izen itxusi bat ez etortzen burua? Mariano. Mariano? Venga. Agapito. Fernando. Hermenegildo. Rodolfo. Pedro. Pedro. Ahora sí. Pedro. Baina, Pedro, ni os abajo, Bai, niria, ez, baina, bueno. Zien izen zatarrak, ez, Vale, bai. Aklaretako. Venga, beste batekin. Euskal abeslari taldeak, bainat. Brigade loko. Zeta. Gatibu. Glaukoma. Añube. Txepe. Exotan boli. Buruti. Garratz. Esne beltza. Kenzazpi. Gatibu esan da. Bai. Pi. Gati zuketu ez da, jone, jo zeman. Emu bierro. Ja, danok pasau gare, ja, lartan. Zemat, Imanol, zemat zuka kentzazu, zemat gatzea ezkit, beste bi. Azkena, ingo. Beste, venga, beste bi teito, tita. Europako herrialdeak, ni azte naiz. Andorra. Alemania. Dinamarca. Estonia. Francia. España. Lituania. Es que esto es en su galería. Noruega. España, Europa Oriental. Finlandia. Croacia. Islandia. Estocolmo. Montenegro. Portugal. No era Estocolmo, Es que nahuen, galduinas. Esto te entzuna así en galdería, tan... Venga, la cama, yo se me han subido. Venga, va. Atento de segotearren. Seuribe horreati paso gatzu. Venga, suave, eh. Eta, azkeneko galdera hemen casualidades, y mano le ingo yo. Puta. Esaldia bukatu behar da, bale?
Galderazte oso ondo dago, baino... Hostia. Baina ez garen gaztiak. Ez, baino ez, baino jazta. Galderazte oso ondo, eta ez da beste gehiago, bada oso ondo, eh? Eta zan trampa, dimano. Vale, haupa galderazte. Bueno, Julen, eskerrik asko. Txalo beroa, Julenei. Bueno, txalo beroa, Lartaun. Oso ondo, eh? Bai. Ondo ibili zari, eh? Lartan bueno. Kenduta. Eta nibe txarto, nibe flojo. Ondo, ezta? Bai. Gero usto, zaritxon batero lan baduko la preparuta, eh? Ordu eno beto. Hombre. Nila... Zaritanak irabatzitzu, eh? Maiuekin. Bueno, jarraitxu ingo? Bai. Bueno, ara si, entzun dugu, nahiarak bialdutako bideua eta hor txagabitzen, ez? Ba, kuadreakuek eskatzen zuen... txoa pista batzuk, euren nutrizinua betzeko, eta bestia. Nutrizinua bai, baina kirola bai, pixak. Elkarrekin fanbidie beti, ero ez? Osasuntxu egoteko, eh? Zangu, bai, ez da ubierri, baina komeniko litzake. Bai, bazkerin ba, ondo jatia da energia eukitzia, eta kirola itxia da mugitzia importanti, oso importantia. Bai. Zeu gaina kirola ditza, zeu ipe, danok? Bai. Bueno, ni egiteko galdera bat, eta... mendixan aparte, asfaltuan korrika itxea, usteta batzu? Ez asko, noixien behin, hola, entrenamentu motzen bat espadoko denbora asko urkulu igueltia muten dutzat, eta hor disfrutatzen dut. Baina karrerak adibidez, da nahi xo ditxun mendixan, bai. Eta, badukotu karreran baten anekdotan bat, o bitxikerin bat, ozeoz? Ba... ez da, karreran baino, entxoko horretak jat, bidien eukitxako bat, bindala pare bat urtein nagoen karrera bat Katalunian, Oia den Uria deitzen dela. Eta panitzen hemen lagun batekin kotxien, eta hiegetan gabitzela estropegoakun kotxia. Ez ditxu gitzen, esan, kriston berua, karo, esabino gaun kotxia hiegetako arutza. Garajiak itxita, deitxu gauen emengo garajera, baina karo, esan zuzkoen, kotxia ekarriko zuzkoen lagununtza. Baina karo, gugan ninguzen. Eta zimaz, hor, bazkaltzen gelditxu gitzen, topegoan momentuen garaje bat, horri konpondu zuzkuen, jarraitxu gaun aurrera, hor tartinokon bilera bat baina astuin jaten eta buf. Eta gero gainera fangitzen karreria zan domekan, eta zapatuen fangitzen lagun baten karreria ikustera motza guen bizabola, eta horrankia okertu nahuen. Hor den janokon gauien kriston bolia, eta egon gitzen izaten dira parkiak jende nauz isanak itxeko eliptika eta... Bo, rankia purtsua mugitzen aber urrengo egunerako zer, zima, ez da urrengo egunen manakon ahonditxuta, baina karreria bai nahuen. Baina, bueno, bai, izen zen, kriston estresa, bai kotxia, bai lezinua, bai dana, eta... Oentxe graziosu apentzaga, baina momentuen, bai, ez asko. Kontrol gelatik kaderatxo bat daukia zuretako, eta zaten daue, hemendik gutxira, Maialen ikaslian aitxabe bertan egongo dela, eta karrera bat daukotzula, eta ea ondo prestatuta daukotzun, da zelako prestakuntza induzun karrera hori itxeko. Bai, Bueno, prestakuntza ba bestietela, komo behar, banabil aste burutan eta entrenatzen apurtxoa luzi hau, aste barren apurtxoa motza hau, eta bueno, prestatu eta bano, gogua baduko fateko, abertzen moguz faten den, baina bueno, bai. Bueno, nekin lotuta, bak igu ibiltzen zarela, gaztia bekin dela voluntarizen moduen laguntzen, eta bueno, zu ikusten duzu futurua dauela hemen gertu, zumoduko korrikalarixak urteteko. Bai, nik uste baiet. Nau sartuta horre, teknifikazio talde bat dau Euskal Herriko gaztiak mendixen korrika ibiltzen dienak eta talde bat dauki egin da, eta ekintza ezberdinak eta itxen ditue. Eta egizan dau, kriston etorkizuna. Osea, gaztia dauki kogo ondisa, gainera da apurra kirola estana beti futbola edo estana saskibaloia, eta jende animo eta ikusto. Eta nik uste kriston etorkizuna dauele hemen, bai. Hemen maiontan be bai, eh? Eta hemen maiontan be bai. Hemen maiontan be, bueno, hemen bi futbolista eta... Eta irati abil, saskibaloian eta pelotetan, promesetan izetzen top, orduen. Jo, bai. Hemen, ni ez, baina zeuek hemen, ondion, etorkizun luzia daukotzue. Bueno, jarraitxu ingo galderekin eta, bueno, igual aurretik lagunena eta behelen komentau dugu eta beste lagun baten bideotxo bat ibe, paso mugutza. Aupa gara, bueno, amentxena bidixetxoa grabetan, ez da nire fuertia, baina, bueno, hitz batzuk esatia gure nahuen. Bueno, super ron nahuela zutaz, lortu duzun danagaitxik, bai lanien, bai kirol munduen, txapelun bazare, mila bider esan dutut eta mila bider esan gotzut. Azkenen lortu duzun dana zu gaitxik izendala, zure esfortzua gaitxik, eta benetan, oza, pila bat merezi duzu. Eta, bueno,
hortan ona bazara, ze esan lagun moruen. Kristona zare, badakitzu, eta bueno, beti egon gara bata bestian dako, eta holan jarraitxuko dau beti, bale? Patxo, potolo bat, izugarri maitetzut, eta bueno, ikusiko gara, puma, agur! Ai, ama, que ilusio. Hori da Irati. Irati koarriako, bai, ez da? Bai, joe, pioa maitxe itxute, osea, hemen agartzen dituzuen pertsona justo, dako tozen guru ona, bai, bai. Azmoa da malkoa eta batia. Malkoa eta batia eta emozionetia, eh? Bai, bai, balortun duzu, eh? Egisa esan, bieldu da beholako bideotxo, bueno, bai, politxa bai, baina beti izatetza, bai, bieldu, konta biztorixan bat, horre, trapuzartxon bat, barre batzu botateko menplatuen, eta ez da, bai, bielketan, beti izatena, konta usuk, eta, gara, zi, badukotzu holako biztorixan barregarri matero, kontau ezin dana? Ba, kontau ezin danik ez to kontako hemen. Ez dakit entxe bertan lan ejate etortzen lan anekdotaik. Igual da, horrela ingo, ez da? Zuk, korrika, bueno, baiarako korrika larixekin, badukotzu norraitxekin pikeren bat edo lan? Ba, pikia ez da izango hitza. Ez, pikia ez. Adibidez, Arrasate udalatzen podiumen gauen Ainarak oianek eta nik. Eta adibidez hori esan superpolitxas ez ziren emakumeak ingurukoa, justo, bueno, Ainara txaltakoa da, oianek atxaltan lan itxen dau, eta hori esan superpolitxa. Pikia, ba, bueno, karrera nago nien, beste bat neska bat ikusten bat da zaiatzen, nahaz askerra gofaten, baina bestela ez dakot lan. Pikerik ez dakot. Bueno, eta lehen ikusen moduen, Aitorren bideuen, ikaskin traileko imagena izin zinen, eta zela sentiru zinen, esan zutuen hori zin bizinela zu? Ba, ondo, ba, politxe, azkenien hori, oza, promozionetako hemen inguruko karrera bat edo etxekoa edo dana, edo, ba, pozik, egiz esan da, ondo, igogitzen gainera iunkara baten kurtzoarrira, supereguraldi politxe urten zan, eta horri biligitzen baurera tatzera korrika, eta grabau, eta, baina bai, ondo, ilusiona eta, bai. Eta, karrera danetara faten diela unak animetan? Danetara ez, baina askotara bai, eta hor lagun konkretu batzu gainera, bai, isa danetara. Eta gara, ipatu biharako bai gurasuak be, faten dia askotara, aurrekorten Kataluniara eta fanzien karreria ikustera, hasi que, bai, ingurua batzu badukote jarraitzen nabienak, bai, bai. Eta, esperientzia txarren bat, hola, karreraren baten, hola, kontetako? Ba, txarren bat, a ber, sortez, oinartez ditut euki, mendik aurrera igual ondisa dukeko ditut, bueno, hori lezinua nahi zen zen bat, eta gero, lan karrera bat ez dutena bape izfrutau, aurrek urtien Irati trei ginauen Nafarroan, eta ez daukit ze gaitxik, ez dakit ze arrazoi, baina hankak txarto, ba, egin jaten oso oso luzia. Baina lan, esperientzia txarren bat, ba... Egun txar bat, ez da, egun txar bat, eta... Bai, egun txarrak begoten diez, eta nekesti honak, baina bueno. Pasan da, gainera, ez, mendile astraketan da bitzenak hainbeste, ez, entrenau, esaindu, horren hostien gero karreri dator, potentia dator, eta igual batzutan pasolik, ez, ja nekatuta altzia lasterketa hortara. Bai, izeleike, bai. Eta gero entxeak ordenez, beste esperientzia txar bat holan, aurrek urtien Aloñan, bueno, karreri oso ondo fanza, baina esan kristonotza, eta hor kresteri zuen eta bidez, kristonotza ez naukon guantiak, eta hor bai izin zen, ezin hauen hartu gura, ezin hauen momentu holan txar batzuk, bai, baina bueno, jarretu ondo horrega. Danak egia, hotza dagoenin hotza dagoelako, bero dagoelako, ez, baina bai, azkenien gogorra izen bidea, bai, hotzakin, bai, beruakin, eta, bueno, hainbat faktore diferente da zor, eta, bueno, karreria bukatzia askotan izaten da helburu, eta ezin bukatu, bai, askotan, pasau jatzu olakoik? Ez, oindikan ez. Oindikan ez, baina ez dakit, esperez pasatzia. Beti bukatu izen dut, hobeto edo txarrau, baina bukatu oin arte, bai. Asi que, bueno, a ber, zemoguz. Beste honien, egon ginen irakasle batzukin, ba, zuretako bideoa bialtzeko, esan zuzkun ezet, baina, bueno, esan zabien zinela ikasle bat kristona, eta hori egisa da. Begurak esan madero izango nintzen, bai. Ez, batxillerri, oza, debeatxentea gixo esan da guztot, nahiko, a ber, niri kosta, oza, ez da errestasunako tele ikasteko, baina bai sartu izan ditut beti orduak. Oza, azterketetarako ordu piloa sartzen ditut, eta hortan, bai. Supongo honako la gauza hona, gauza txarrak. Eta zein izan zen zure irakaslei guztukoena eta gutxien guztukoena? Gure oso esan, Bai, baina ez dakot, holan... Ez nago, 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 ez n
Uztot, hasi garela ja pelotia sartzen irakasliei, eh? Honek hasi die ja, notak eta hau eta bestia eta saludetan ja irakasliei, igual hemen itxikou, eh? Bestela, bueno, bestela Garazi aspertuinko jaku, eta bueno, ba, igual amaieri amungotzau, saioai Garazi, eskerrik asko geurien egotiarren, zeuei bai, ikaslioi, baita kontrol gelakoi, espero dut jarraitzia lasterketetan ikusten, baita podiumian bebai, aldik eta geixenetan, eta bakitzu, ba, nutrizinua galderan bat bakotzue, mendakotzue Garazi. Eskerrik asko danoi, eta horrengo saioa arte.